Azaroaren 26a dugu gaurkoa eta gaurkotasuna komentatuko dugu Patxi Urrutiarekin. Arratsaldeon. Baita zuri ere? Zer moduz gaur? Ongi. Eguraldia zein ona, baina bueno, humor ez da ongi. Bueno, segun hori galdetzen diozune, eguraldiarena beti... Bai, baina bueno, normala da olako eguraldi izatea zein sasoinetan kontutan hartuta. Normala. Eta eguraldia agian txarra, baina berri onak daude posteko, adibidez Euskaraldia, bai, denetarik. Denetarik izaten dire normalean, bai. Eta hori, Euskaraldia hasi egin zen pasaden ostiralean. Bai, bueno, lehenguan ere hitz egin genuen uni buruz, eta nik uste dutunek garrantzia handia duela, eta badiru dire, jende haunitz ilusioz hartu duela, ospakizun hau edo, praktika hau, ez? Azkenean, gure hizkuntzan, gure etxean lotsarik gabe erabiltzeko aukera ematen digu, ez? Eta, bultzatura egiten digu horrelako jarrera bat hartzera, jarrera positiboa gure hizkuntzaren alde. Gainera nik beti erraten dut, gure hizkuntza importantea da, hizkuntza bat delakotz eta gurea delakotz. Baina beste aldetik ere oso importantea da, zergatik Europako hizkuntzari zaharrena da, eta horrek gauza asko erran nahi ditu, adibidez gure herriak kultur aberats, oso aberats bat izan duela. Pentsazu zein izan den aberatsa 1000 urte eta 1000 urte eta gero, oraindik ere bizirik dirau. Garrantzi gutxi daukaten hizkuntzak naiz eta jende askok erabili, desagertu egin dira, adibidez latina. Eta alderantziz, gureak badu zerbait berezia, eta berezitasun horrek ere bultzatu egin behar gaitu oraindik babestera eta gehien bat praktikatzera, praktikaren bitartez babestu egiten delakotz. Gainera latina imperio erraldoi baten hizkuntza nagusia. Hizkuntza ofiziala izan zen, eta desagertu egin zen. Eta, urtetan iraun balin badu, horrek erran nahi du, gure herriko kulturak eta gure herriko hizkuntzak garrantzi oso importante izan duela, garrantzi handi bat izan duela, eta, bere izaera ero guk aztertu eta bere erabilera guk praktikatu egin behar dugula. Horrek esan nahi du gainera ere Euskaldunek beti eutsi egin diotela, ez? Eta horregatik... Karo, buru belarri, baina, hemen altxor bat bazegoela gusi dutelakoz. Nahiz eta, azken urtetan ere kontutan hartzen badu zuzenolako irainak izan dituen talata guziz ere nola berriz ere indartzen ari den, erran nahi du, unek balio berezi bat daukala. Igual guk ez gara konturatzen, baina errealitatea hain garbia izanik, horrek nahi du horren atzean zerbait importante badagola. Eta oraindik ahaleginak egiten dira, eta hor daukagu adibidez Euskaraldiaren kasua. Ederki, hoixen da, eta nik uste dutunek ere pausu handi bat suposatuko duela, hemendik aurrera. Biezazu, Euskaldun zaharrak, nire kasuan behintzat, gertatzen dena da, zenbait lekutara joaten zarelaik, behar duzu erderaz hitz egin, hori dago, kasik zure ADN-ean xertatua dago, ez? Beti ala izan da, beti gaizki ikusia izan da, eta, baina gaurko egunean, harrotasunez ikusi behar dugu hau ez dela gure ADN-koa baizik, hau dela gure hizkuntza, eta punto denena, eta lasai eta tranquil, eta gainera harro, gure hizkuntza erabili egin behar dugula. Eta, hortan gabiltza, eta nik uste dut, 10 edo aste hau oso importante izango dela, aurrera pausutxo bat ere emateko. Zu parte hartzen ari zara belarri prest? Bai, eske ez zegoen bertze txaparik, eta aurten azken finean hornek ere erakutsi nahi du, Euskararen etorkizunaz kexu gaudela, eta Euskararen gaurkotasuna eta eguneroko praktika bultzatu egin nahi dugula. Bai, inporta dena da azkenean eginkizuna betetzea, ez? Hoixen da. Bai. Eta gero ere egun berean, azaroaren 23an Black Friday ospatu egin zen. Eske gero eta gehiago ari dire hemen Amerikar ohiturak sartzen eta gehien bat zerbait komertziala delaik, animeleko indarra hartzen du alde batetik, telebistan eta edabide guztiak horri buruz hitz egiten dutelako, eta gero bertsaldetik ere, beherapen batzuk daudela eta da mundu komertzializatu honetan dauzkagun puntu beltzak. Badirudi konsumoa dela importantea, eta ni espainiz konsumista ez dut gehiegi ulertzen horrelako gauza. Baina, badirudi garrantzia handia hartzen dutela. Azken finean, ekonomiaren parte bat ere badira, baina, ekonomia ero hau unen inguruan horrelako gauzak egiten dire. Gero eta gehiago gainera badire Amerikar
kulturatik heldu zaizkigun ohitura batzuk edo, lehengoan Halloween izan zen, orain izenare, ez dute gure hizkuntzan izenare hartzen, hizkuntza, kanpotik datorren hizkuntza bate erabiltzen dute horretarako. Eta, badirudi hemen asko erosten balin baduzu, nolabait ere zure realitate personalea borobildu egiten duzula. Eta, beste zenbaitzok uste dugu konsumismoa astakeri hutsa dela, eta, segitzen badute batzu segidezatela, baina behena dena da, edabideen bitartez eta kanpaina publizitarioen bitartez, jende guziei nolabait ere sartzen diote hoi egiten espalin badu, jokoz kanpo edo atzeratu batzuk edo personaje arraroak direla, edo garela. Hala da, baina nire kasuan behintzat, hortzilere beltza edo hortzilere xuria berdin-berdinak izan dira, ez dut ez da baixo bat hartu erosi horren egun hori kontutan hartuta zela eta. Beharrezkoa baldin baduzu zerbait, ongi dagolako beherapenak egotea, baina bihurtu da gauza batetan dela, bai edo bai zerbait erosi behar dut, ez? Bakoitzak egitean nahi duena bere diruarekin, baina ez da, bultzatzen ari dizute horretara. Baina, bakizu ze pasten den, hemen inork ez du egiten nahi duena bere diruarekin, azken finean zure dirua, inguruan zer nolako giroa dagoen hortaik elikatzen dara zure dirua, zuk ez duzu soldata bat hemen Amerikan, Washingtonen biziko bazina bezala. Inguru giroak baldintzatu egiten du erabat zure bizi modua, eta adibidez, ez da geni jende gaztetxo batzuk edo, badute ilusioa horrelako jantziak erosteko, horrelako gauzak erosteko, eta sartzen dire mundu hortan, konsumoaren munduan. Horrengatik nik uste dut problema ez dela bakarrik personala bai eta ere soziala, azken finean zer nolako gizartea nahi duzun, nolako gizartea bilatzen duzun, horren eredu hori salbatu egin behar duzu, eta askotan ergela da, ez da garrantzitsua nola jazten zaren, edo zen nolako ator polita erosten duzun, garrantzitsua da zen nolako harremanak dituzun, gizarte unten nolako katzen zaren, solidaritatea nola bizi duzun, jende guzien artean bertze mundu baten bila ibiliko bagina, gauz horiek denak dire importanteak, ez? Bai, atentzioak entzen du gauza batek bestea. Uste dut nik behintzat, ala uste dut. Pasaren astean abidez, hemen hitz egin zen, nik ez nuen ezagutzen, sortu egin zela horri aurre egiteko urrengo gunean, larun batean, Fair Saturday ere ingelesez izango zena bidezko larun bata, eta izan zen mugimendu bat sortu zena Bilbon, eta orain mundu osoan egiten dena, eta da, urrengo egun horretan, dirua ipintzea, baina gauzak kulturalentzat eta gauzak kultural horiek gauza solidarioentzat. Nahi, enuen ezagutzen, First Saturday. Bai? Baina, izan daiteke ere, bai. Ongi dago, ez? Hombre, karo, eske bertzenaz, badirudi guk erosketa almenaren modura bizi behar dugun, edo konsumoaren munduan sartu behar dugula, eta importantea gure tartean konsumoa dela. Eta konsumoa ez da gure tartean importantea da minimo batzuk izatea, zoriontasuna bilatzeko oinarri bat izatea, hori da importantea, ez? Eta horren gainean gero bakotxak jarriko dugu aldugun guzia konpartitzeko edo. Baina dirudienez, gizarte duten konsuma, eta zenolako jantzia, zenolako erokeria bihurtzen ari da gainera, bai. Beno, gero ere asteburu honetan gauzak gehiago gertatu dira, onak eta txarrak, eta honen artean atzo nazioarteko emakumeen kontrako indarkeriarekin ezabatzeko eguna izan zen. Bai, oso garrantzitsua eta ikusi ditut gaur goizeko prentsako argazkiak Gaztelukoen parantza betea zegoela, oso atsegina iduritzen zait. Hemen, oraindik pausu asko bat ditugu egiteko, azken finean gure solasetan kultura matxista sartua dugu. Emakumeak baditu, emakumei buruz hainbeste txiste, hainbeste gauz erraten ditugu, eta horiek denak ere gure izaera, gure burua nola antolatzen dugun ere erakusten du, ez? Eta, uste dut hor pausu handiak askotan kritikatzen dire feminista oso radikala direlakoz, baina uste dut dena behar dela eta askoz gehiago ere oraindik egoera normaltasun batera iristeko.
Gauza bat aipatu nahiko nuke gaur uste dut garrantzia handia duela eta hau isilpean ez delako ateratzen normalean. Da Elizaren papera. Nik nire ezaguerak ikusita ez dut ezagutzen Europa osoan talde sozial bat non definizioz onartu egiten du emakumeak gizonen azpikoak direla edo gizona baino gutiago balio dutela edo nolabait ere, ez dutenak bigarren mailako pertsonaia direla. Eta da Eliza. Elizan ez da inor izeten al. Ez dut erten jait esain du. Ez da kardenal, ez da obispo, ez da apez ere. Ez da diakonisa ere. Erran dut, horko atal guzietan, Andreak debekatua dute, Andreak ezin dituzte hor karguak hartu, inondik ere, erran dut, zenbait herrialde musulmanetan, hemen erraten dugu musulmanek emakumeak gaizki tratatzen dituztera eta zenbait herrialde musulmanetan presidente izan dut ere emakumea. Bueno, Elizan ez da diakonisa ere, ezin daiteke izan. Zertaz, emakumea bigarren mailako zerbait delakotz, ezin dire konparatu emakumea eta gizonezkoa Eliza barruan. Ama Virginia eta gero ameka historio asmatzen dituzte. Eta, klaro, guk adibidez Elizari, ni berdin zait Elizak egraten duena, baina gaiunten ez, Elizari espalin medigu esigitzen, bere antolakuntzan, egiz, parekidetasuna bilatzea, filosofikoki zerten alditu inbertzeakat, zulertzeko moduan, hitz egiteko moduan, bertzekin harremanetan jartzeko orduan. Baina teorikoki definizioz emakumea bigarren mailakoa dela ezin duela ostia bat eskutan hartu. Hau ja da, eta hainbertze emakumez gainezka ditugu gure Elizak, gainezka ez, gero eta guti omen dire, baina hainbertze emakume Elizetara gaten ari dire, nolapait ere, beren hortasuna, beren izaera, beren balio personala ukatu egiten duen talde baten parte izateko. Hau, ulertezina da, baina hau oso importantea eta unen inguruan eztabaida handiak egin beharko genituzke nolabait hau sozializatzeko. Izan ere, gizakien sorreraren historioa Adan eta Eba izan zen dena pikutera bidali zuena. Gaiztoa izan zen Eba, eta ona gizona, gizona tontotu eta Andreak engainatu, baina eta Elizak ematen duen argudio bakarra da hilekoa. Emakumeak hilekoa dutenez eta odola botatzen dutenez, inpuruak dira, eta ja ez dut eskubiderik hainbertze gauz izateko. Ja, bigarren mailako personaia dira. Karo, horrelako filosofia baten oinarritzen dire ere, gero gainerako gauz guziak. Zertaz emakume bat hil? Berdin, horrek balio gutxi du, erredut. Bat gutiago, erredut. Zer dira azken finean emakumeak? Hemen importantia gizonezkoak gara. Emakumeak ez dute garrantzirik, bakarrik, etxea garbitzeko eta bazkari prestatzeko, eta ohea behotzeko. Gainerako guziak ez dute deusteko balioetak, karo. Horren gainean, gero oinarritzen dire, filosofi batzuk eta filosofi horiek praktikaren ematen dire. Nola izan daitezke inbertze eraildako Estatu Espainiarrean gertatzea, ez dituzte lehen eta norbait ditzen zuelek, gainmeleko edabide guziak horren inguruan aritzen ziren gaute goiz eta atxalde eta gauaz ere. Eta hori berriz, notatxo bat agertzen da prensan, eta bertzerik ez zepasten da, zertaz ez dugu horren kontra borrokatzen edo emakumeen bizitzak ez du balio Guardia Zibil baten bizitza baino gehiago, edo berdin. Eta kasunte ez du deus balio, horiegin konparatuz. Eta hori, azterketa sakon bat egin beharko genuke eta ikusi, eta momentu batean Eliza legezkan putzi beharko genuke, emakumei espalimediete gizonezkoi ematen dizkieten eskubide berberak ematen. Eliza eta askotan ere justiziari leporatzen zaio, adibidez pasaren astean, kasu bat egon zen, La Manadako epaile berak egindako hori ez, erabakia. Ere murriztu egin zuela, gizon batek saiatu egin zen emakumea lehendabizi laban batekin eta gero itotzen saiatu eta zigorra murriztu egin zen, gero berak erabaki zuelako hor gelditzea. Hori da beraiek esaten, ez dut sententzia irakurri, baina hori da edabideetan agertu egin dena. Bai, ikaragarria da horreraten den, azken finean,
ze giro dagoen eta zein arrestasunakin emakumeak hiltzen diren ikusita, ikusiz, gainera unek irain duzuela bere emakumea lehenik nabalakin eta gero lepotik hartute itotzen saiatu zela, eta, 10 hilabeteko zigorra. Erailketa saiakera baten ondorioz, baina hau zer da, Altsasukoa zer egin dute. Eta zenbat urte dituzte. Baina, ze demonio gertatzen ari da hemen, baina, badakizu Sebastian den, ez da haunitzetan personen jarrera bakarrik, baita instituzioena ere. Eta, klaro, epaileak dire matxista porrokatuak, nahiz tartean emakume bat izan kasunten bezala. Eta kasunten, harrigarria dena da, hemen ezkertiar izandako abokata bat dela orai epaile horietan sartua dagoena eta horako epaileak ematen dituena, ulerte-zina. Baina azken finean ikusten duzu estrukturak bultzatu egiten duela, estruktura da matxista, estruktura da lehenik frankista, eta gero, lehenik matxista eta gero frankista, biletai badu, eta hemen, eta beti azpian, fasismo alde batetik, personek ez dugu berdin balio, baiziken eta beraien ekonomien interesen alabera, eta bertzealdetik, fasistak ez, dire, dena dire, matxistak dire, matxista porrokatuak, non emakumeen balioa eskasa da. Eta kasu hauetan ume batzuk onduan daudelaik horri ematen dute garrantzi pixka, baina kasunten ere bere umeak antzeuden, bere umeak uiu egiten omen zioten, ezil. Eta, zertan gabiltza bai. Nik uste du, hor pausu handiak, ez genuke utzi beharko gure gizartean inolako arlotan emakumeen kontrako edozein komentario, edozein jarrera, edozein deus solas erabiltzea utzi behar. Aldaketa sakon bat egin behar da, eta honitzetan emakumeak ere bigarren mailakoan nola antolatzen dira, adibidez Irungo eta Onjarbiko horietan, alardeetan ere, emakumea baztertuz, ez da bakarrik egun hortan emakumeak beren rola betetzen duten edo ez duten betetzen historikoki, ez hori da hor dagoena da, ni gizonezko zu emakumezkoa baino gehiago naiz. Eta gure taldeak zuenak baino balio gehiago du. Eta hori da azken finean azpian dagoena. Eta hori da egiz borrokatu egin behar duguna. Bai, askatasunaren urraketa bat dagoela, ez? Ez garela guztiak pertsonak edo gizakiak, baizik eta zu emakumea zara eta rol hau daukazu eta zu gizona beste hau ordu. Eta hori horrela da eta... Alaxen gertatzen da, eta dena gainditzeko oraindik pausu asko egin behar ditugu, baina zintzoki eta atzo bezalako egunak eta bultzatuz, ikusi dena den aurten emakumeen munduaren inguruan, emakumeen askatasunen munduaren inguruan, hemen konzentrazio jende asko eta asko, milaka eta milaka jende atera direla kalera. Eta hori ere uste dut aurrera pausu importante bat dela. Bitartean ere Hueskan beste erailketa bat izan zela, baina... Beste bat oraindik atzo, eta gainera berumen intzinean ere uste dut ikusi dudala, beti tamalgarria horrelako jarrera izatea, baina ez da horren inguruan kanpaina berezi bat egingo estatuko indar guztiak eta tresna guztiak eta bide guztiak erabiliz. Informazio txiki bat ematen da, balio gutxiko zerbait desagertu egin da, baina ez persona baten izaera, gehien bat ama baten izaera, non ume txikiak ere utzi ditu, eta pesazu irain ez da izan bakarrik amarentzako, baiziken eta bizirik gelditu diren bisemendako baizik. Frankismoa aipatu duzu eta oraingo gogoratu naiz ere asteburu honetan izan dela Erreniegako hilobiaren monumentuaren lehendabiziko urteurrena. Bai, azken boladan Nafarroan ari dire, aspalditik hasitako lana da, baina ari dira inbertze hilobita agertzen eta fosak edo bilatzen, ez? Eta, bertze gauza bat. Hemen hainbertze gertakizun badaude, hainbertze desagertu badaude, munduan dagoen bigarren herrialde da desagertu gehien duena, eta pixkanaka, baina hainbertze 80 urte eta gero, orai hasietire eta gainera hainbertze traba eta zailtasun jarri egiten dituzte gain bat eskuinaldetik. Lehengoan ikusi dut dokumental bat torturari buruz eta hemen Iruñan agertu dena, oraindik ero hor dago, un país diferente, beste nola duen, eta horri buruz zenolako lanak egiten ari dire eta ikusten ditugu orduko torturatzaileak hor daudela, bizi direla lasai
eta ez dituztela epaitu nahi ere, ez dituztela epailearen aurrera eraman nahi ere, galdeketa bat egiteko. Berriz ere ikusten ari gara, errealitate triste, miserable bat, eta non demokrazia hitz egiten dute, baina praktikara eramaten dena beste gauz bat izaten da. Podoretsuak direnak nahi duten egiteko eskubidea daukate, frankismoan murgildu zirenak eta torturatu edo erail egin zituztenak ez dute erten zigorrik, ez da epaiketarik ere, nahi dut egiaren errealitatea hainbertze jendek ezin du ezagutu, debekatu egiten diotela edo trabaguzia jartzen dituztelako zer gertatu zen argitzeko orduan. Eta bitartean, erorien monumentuarekin oraindik bueltaka gabiltza? Bai, arazo tekniko asko badaude dirudienez, eta orai ja bost proiektu eskatua dira. Ikusiko dugu proiektu horietan, lehenguan entzuten nion alkateari azaltzen hau, proiektu horiek gero jendearen aurrean jarriko dira, denek horren inguruan hitz egiteko eta eztabaidatzeko izango du eta gero hartuko da erabaki bat, ja noiz, non eta nola bota. Arazo ez da bakarrik nola bota, eta gero zer egiten den hor, zenolako lehenagotik ere zenolako akordio badauden, gauza hauetan badakizu legegileak eta epaileak eta xehetasun guziak aztertzen dituzte, gehien bat lehenguko regimenarekin zerbait ilun edo dagoelaik hori sobera ez argitzeko. Gainera ere, 15 egun hauen barne, Frankoren heriotzaren urteurrena bete egin da. Bai, karo, eta hogeian, eta zer gertatuko den, ari gara ikusten berriz ere beren inguruko indarrak berpizten ari direla. Azken finean, beraien aginduak indarra galtzen dutenean, orduan bertze tresna batzuk erabiltzen dituzte eta hemen ezker muturreko mugimenduak edo bultzatzen eta kaleratzen ari dire ahalik eta indar zuen galtzen balin badut ere instituzioetan, kalean eta ezin egon bat sortu nahi dute, beraien orai arteko izan den filosofia berriz ere aurrera mantentzeko. Eta, hor gabiltza berriz ere, baina tartean ere badugu bertze gertakizun bat ere, bertze urteurrena. Bai, urteurrena eta izan da Mikel Zabaltzarena, ganden igendian, atzo, ospatu zuten beren herrian, gogoratu zuten beren herrian gertatu zen, hor dugu gazte bat torturatu eta eraila, denek badakigu nor egin zuen, denek badakigu zeintzuk ze personak ere ibili ziren tarteko, baina hemen gertatzen dena da, hor ez dela deus pastu, hor ez da izan ez epaiketarik, ez galdeketarik, ez deus ere, eta intxaurrondon sartu zen bizirik, eta naiz eta gero gezur guziak asmatu, intxaurrondotik atrazen hilik. Eta, ez zuen gainera inolako deuserik ustekorik ezer egin ere, baina, okertu ziren edo berdin zitzaien, beste persona bat hor erail zuten, Guardia Zibile dago horren atzean, Guardia Zibilek erail zuen Mikel Zabaltza, baina inolako justiziarik ez da egin. Ez da justizia ez egitea gauza bat da, baina kasunten ez da galdeketa bat ere egin jakiteko zer gertatu zen. Eta horrelako gauzak eta gaurko gunean hainbertze gauzei buruz hitz egiten da, hainbertze definizio egiten dira, baina horrelako zenbait gauz eta herrikoiak izan diren zenbait gauz. Zer gertatu zen, badakigu, zerengatik, bai, liburu bat idatzi zuen bere lagunare atxilotu zuten, bertze bat ere bera ezagutzen ez zuena atxilotu zuten, eta horiek kontatu zuten, eta horiek entzun egin zuten gainera, zer gertatzen ari zen ikusi begiak eta estaliak zituztelako, ez? Baina, ikeragarrizko gauza bat da, eta inoiz, 33 urte pasata, naiz eta denek gizarte unten badakik zer gertatu zen, ofizialki ez da deus pastu. Bai, oraindik badaude zauri asko irekitak eta gai asko irekitak oraindik. Gizarte justu bat eta duintasunezko bat antolatu nahi balin badugu, badire inbertze gauz aztertu behar dira berze modu batera. Gertatzen dena da, hemen, sobera urte daramazkigu diktadura baten, diktadura edo, erregimen ez demokratiko edo demokrazia eskaseko erregimen batean. Azkenean, erenegu irakurtzen nuen Martxelo Otamendik, erraten zuela bera torturatu ere gainera, baina hemen herriaren kontra iraina handienak eta
erailketa gogorrenak egin zirela Felipe Gonzálezen gobernuan. Zuen gobernuan egin zirela horrelako erainak eta gauz ikaragarri gehienak, ez? Bortitzenak zuek egin zituela. Eta, bueno, pues horrelako egoera batean gaude, eta hoien gandik espero genuen, edo jende askok espero zuen aldaketa txikiren bat bedere izango zela. Eta izan zen aldaketa handia gainera egin zuten, baina okerreko bidean. Guardia Zibilak aipatu dituzu, eta hemen Nafarroan badirudi poliziaren lege berri bat indarrean sartu da. Bai, eta, bueno, pues hemen ere gai interesgarria dago. Polizia, beti polizia da, eta polizia gaiztoa da. Bai gorria eta bai berdea. Eta zu ibiltzen bazara bidean edo kontrol batena edo bertzena izan, pues momentuan, segun ze personaia den hor dagoena, baina dena polizia dire. Eta denek daukate kristuen arrotasuna. Eta badakite gainera, beraien kontrazuk ezin dezakezula ezer egin. Eta hoi markatu egiten die. Azkeneko alditan, bizpiru aldiz izan gelditu nautelaik kontroletan beti txulokeria entortzen dira. Eta hemen gaia nik uste dut aztertu beharrekoa dela. Azken finean, uste dugu gu gorriak ona direla ez. Biezazu, armaikin datorren edozein persona gaiztua da. Eta poliziak eskatzen duten enbiziko gauza da pistola. Nik ere dut, Nafarroko udal handienean ez dago polizia lokalik. Ez dute polizia bezala izan daitezke, guardak deitzen zaie, eta ez dute pistolik, eta hau da baztanen. Zertako herri guztietan poliziez gainezka bizi garen. Ez dugu poliziarik edo, guk ordena mantentzeko behar dugu zerbait, baina ez polizia gaurko egunean ulertzen den moduan. Eta hori egiteko bi gauz badaude, aldatu egin beharko zirenak. Bat da armak izatea, eta bertzea beraie beti arrazoina edukitzea. Zuk gaten zera edozein lekutara, edozein gauza duzule polizia batekin liskar bat daukazu, bera dauka arrazoia, lehen ahotik ez. Eta uste dut hau filosofia hau aldatu egin behar dugula. Poliziak ezin du indarkerian oinarritu bere autoridadea. Bere autoridadea da zerbitzuan oinarritzen den zerbait. Baina ez naski pistolan. Edo ez naski, behirazazu, zuk utxa egiten duzu, trafikozko akats bat egiten duzu, eta polizia bat heldu zaitzu, eta ematen dizkitzu €1 isuna. Egun horiek dire zure 2 egunteko saria. Nola kentzen dizute horrelako gauza batengatik 2 egunetako saria? Ez dut erten neurriek ezartzea, olako norma batzuk ere ezartzea. Baina horrelako astakeria. Zubak ez du zer den 2 egunteko lan osoa eskaintzen orai, akats bat izan duzulakotz. Zuk abisatu akats bat izan duela. Patu isun txiki bat nahi baduzu, €10, €15. Horrek mina ematen du azken finean ez, baina ez. Hemen dena oinarritu dago podorean. Eta podorea daukate politikariek. Eta politikariek horiek betetzen dituzte enpresariek edo aberatsak agintzen dituztenak. Eta gero ordaintzen ditugu, herritako xeak ordaintzen ditugu. Azken finean, beti gainera gehien bat sufritzen dituztenak horiek dire almen gutxien duten personek, ez? Nik uste dut horren inguruan hausnarketa bat egin beharko girena, eta horreko gobernuak ere hain errex legea aprobatu beharrean horrelako gauzetaz ere eztabaidatu beharko zuela, eta horrelako eztabaida bat ere gizartea sartu behar dela. Zertako kusi behar ditut nik egunera inbertze pistola? Nik ez ditut armak maite, eta nik ez baitut maite ez ditut ikusi nahi. Baina zertaz nik jasan behar ditut inbertze pistolan ere begien aintzinean. Eta ikusten dituz hemen gaten dituz zeizen bat burdin eta zen bat gauz. Baina ze mundutan bizi gara? Zertarako dago hori? Beldurra sartzeko, jendexiari beldurra sartzeko. Beti beldurrean bizi behar dugu guk edo zer. Ez alkara beste filosofia baten defendatzailea guk, zorion zu bizi nahi dugu. Eta zorion zu bizitzeko lehenbiziko traba eta lehenbiziko oztopoa da gure inguruan dauden armapilak. Orduan, eta ordena mantentzeko, esan duzu adibidez, alternatibak izan alzirela isun txikiagoak jarri, bai, indarkerian oinarritzen den ordena ez dela ona, laburbilduz.
Bai, alaxe da. Eta ez da gainera personetan izaten, struktura dira azkenean, struktura kordetara bultzatzen dute. Eta ere, indarkeria erabiltzen duten beste indar batzuk dira, ere mugetan aurkitzen direnak, eta adibidez, asteburu honetan atzo ikusi egin zen Tijuanan. Hoi da ikaragarria da zer gertatzen ari den, eta zenolako filosofia gainera zabaltzen ari garen. Hemen ere filosofian dago akatsa. Bueno, filosofian ez, gizarte honez zer bilatzen duen. Zertaz ez dut eskubiderik estatu batuetan ez, Mexikoko bertze eremu batean sartzen. Azken finean, Kalifornia ez da estatu batuak, Kalifornia Mexiko zen. Estatu bateak Carmen Podorioz hartu zuten beraientzako. Nortzuk dire beraiek orai errateko mexikarrak ezin direla bizi beraien eremuan? Ze kontradizioak, hoi alde batetik ez? Eta kasu unten gainera argi dago, erraidut. Frantsesak lehen erten zutena, Argeli frantzez, zeten orduko eslogana hor, iparraldera pasten bazinen, ez? Baina, eta gero, orai ezin dire torri, argeliarrak frantziara. Hau ze pasten da? Hemen zer dago? Bizazu, Andaluzian zegoen PP-ko hautagaia, PP-ko idazkaria, orai hauteskundia direla eta atzo, entzuten genion telebistan, eten zuela, argi izan behar dute etorkinak hemen denendako lekurik ez dagoela. Eta gainera etortzen badire guroiturak onartu behar bat dituztela, bestenaz kanpora gambar dutela. Baina etorkinei buruz eta Andaluzian ari zara eta ikusten ditugu hainbertze andaluz tortzen direla Nafarroraino zein zuria biltzera, baina ikusten ditugu hainbertzak aten direnak ere landesetara, erremolatxa biltzera edo mahatxa biltzera. Baina zu etorkinen mundu batera, hortik alde egin behar duten edo emigrante izan behar duten hainbertze jendei erraten dizu zenolako baldintza bete behar dituzten hortara heldu direnak. Eta bertziak ez, zer da, zen asketa dena eta gainera, nork eman datzu zuri, zuk zenbat metro karratu dituzu gaurko gizartun, zenbat metro karratu dituzu Andaluzian, bat ere, eta zu zer Andaluza? Zuk ez duzu deus. Zu zer zara, zu zer zara, zure kultura baten seme izan zaitezke, baina bertzen gainera, zu ez zara deusen nagusi, ez zara deusen patron. Hoi denak bertze batena dire, gainera bizide Madriden, bizide zugandik urrun, eta zugan behar duzu bertxaldera, baina norai, zu baino pobreago edo, zu baino okerrago bizide norbait zurera etortzen balime da, zu kaleratu egin behar duzu. Hortarako asmatu dute hitz bat ikerarriko lotxagarria dena da, emigrazio legala. Emigrazioa da beti legala, beti da legala. Legala ez da beharrezkoa, eta da gizatiarra, eta da ez da gizan bat gauz gehiago, ez? Baina zuk ezin duzu legala, azken finean hor patzen duzu koletila bat hor, justifikatzeko zuk egin dituzun astakeriak, ez? Azkenean, ni nongoa naiz, ni euskalduna naiz kulturaz, ni mundu guzian bizitu izan naiz, eta ez dut inolako problemarik, gizaki bat naizelakotz, eta punto. Eta leku guzietan oinartu egin behar da, eta dagoena banatu. Eta hori da egin behar dena, eta hori beharko genuke gaur bilatu, gaur modernitate guziekin eta inbertze eskubide teoriko izanik ere, beharrezko ditugun inbertze gauz ez ditugu, eta gehien bat, gure aberastasuna ez da zerutik etorria, gure aberastasuna handi batean Afrikako edo Ameriketatik ebatsitakoen ondorioa da gure gaurko ongizarte hau, ez? Hau dena, eske badaude hor, orduak eta orduak hitz egiteko, izango genuke hor, ikustiz, gure gizartea antolatua dagoela, baina ez justizian, ez personen berdintasunian, baizik eta gutxi batzuen interes ekonomikoen alabera. Bai, mugak hori dira, kontrolatzeko beste erreminda bat eta bai, etekinak ateratzeko, hor dago ere Gibraltarren polemika, eta ere, izan ere asteburu honetan hori erabaki eginda, akordioa eginda, Brexit ja Europar Batasunaren aldetik aurrera eramateko. Inork ez dakigu zer erabaki duten hor, baina horren inguruan ari direzen erraten hainbertze gauz, baina ez du puñeteri deik ere eta dirudienez ez da deus
horre egin den estadioz, baizik, eta bueno, bertze publizitate egiteko edo nola baitere jendea ergainatzeko. Bidezazu, ni atzo saiatu nintzen inbertze adierazpenak eta inbertzen azalpenak irakurtzen ikusteko ja zer zagoen horren atzean edo zertzen akordio famatu hoi, eta akordiorik ez dago deus. Ez dago deus, bakarrik dago paper batean sinatu ni ez da ginorta, ni bakinor, onartzen dugu, ez da izer, baina horrek ez du inolako balio juridikorik, balio politikorik, ez du inolako gauzik, baina nola baitere, bueno, pues hemen gure presidenteak, Estatu Espainiarrako presidenteak erakutsi nahi izan du, bera norbait importantez dela, eta erran diot, hasi delegaitz, ni neretik zu baztertu, zu ez duzu duzpintatzen hemen, zu zaude isilik, eta bueno, pues isilik erranda eta tradelek handu, nik lortu dut, ez da gizert. Baina ez du, gaur behiratzen alduzu prensa guztian, ez duzu ikusiko inon ere zer lortu duen. Inork ez dakigu zer den. Brexiten inguruan horre lortu duen, Estatu Espainiarra lortu duen. Baina, bueno, holako gauzetaz bizi dire. Gehien bat, gezurrean oinarritutako gauzetaz. Eta zuri zer iruditzen zaizu hori, Gibraltarren egoera, ingelesa? Gibraltarrainoak egin zuten Euskaldunek egin ez dugun, eta Katalanak eginta kartzelera eraman zituztena, zen beraiek erabaki. Gibraltarrek erabaki zuten nahi zutela Inglaterrako administraziopean segitu, eta hortan daude. Eta hemengoek, ez dute horrelako demokraziarik inoizer ikusi, ez da horren zantzurik ere. Eta hemen egin beharko zen eta Zeuta eta Melillan ere, izango zen lehenbiziko gauza, eta Euskal Herrian, Katalunian bezala, lehenbiziko gauza katalanak kalera atera. Eta gero gainerako guztiei, erabakitzeko eskubidea eskaini. Eta hortan oinarritzen da demokrazioa. Jendeen erabakien, eta jendeek aukeratzen duten bizimoduetan eta horretan bai. Eta, bueno, pues hori importante da kontutan edukitzea. Gibraltarreinoak hori nahi dute, eta beraien borondatea nolabait ere betetzen ari da hor. Hemen Nafarroan ere, pasaden astean, mugen eragina nabaritu egin zen, txaleko horien mugimendua hor dagoelako Frantzian eta blokeoak ere nabaritu egin ziren. Begira ezazu, goizean, heldu nintzen entzute irratian zuten, eta horre ikusi dugu, eztabaida bat zen, eta eztabaida zen, bueno, Parisen izan dako liskarri buruz. Baina ez, liskarrak ez dira sortu, inondik. Liskarrak sortu dire, modu, politika egiteko modu batetik, eta hor, bueno, kristuin iguera izan dute petrolioak eta gasolioak, eta hortik dator, jendea protestan dago. Baina hori kezka dago, nor kantolatu duen, nor dagoen atzean eskuina eskerra ez da gizer, ez, hemen, arazoa dago, politikariek hartzen dituztela erabaki batzuk normalean jende xeen kontrako interesak dituzten legeak hartzen dituzte, ez? Pues hor, bueno, pues pobrei, claro, azken finean petrolea nork erabiltzen dugu, gasolea nork erabiltzen dugu, kotxe nork erabiltzen dugu, denek erabiltzen dugu, eta bueno, pues denei berdin igotzen zaigu, eta baina, bati ez dio suposatzen, jornal handia duelakotz, baina jornal gutxi duenako, horrek kristuin egoera suposatzen du. Zu horren kontra borrokatzen baduzu, ez du gaia, importu zer egiten nola borrokatzen duzun, ez? Eta nik uste dut, triste da, horrelako gauz baten inguruan, beharko zen, eztabaida izan, lege horren injustiziaz. Justu ez delakotz hor egiten ari direnak, azken finean, igoera hau gehien ordaintzen duguna, zertak ez dute igoitzen zuri irabazien alaberako zeten diren zergak, ez? Oiek ez diru ukitzen dire, dene berdin ordaintzen ditugunak. Eta baina horri buruz ez da eztabaidatzen. Eztabaidatzen da, Parisen zenbat ere zituzten eskuina Le Penek zer erantzuen, Le Pen aitak, Le Pen alabak. Hoi denek badazkigu, baina zer suposatzen duen hoi familia baten dako edo xomasian dago, norbaiten dako edo horrek zer suposatzen duen, horrek ez du garrantzirik. Garrantzia du bertzea. Publizitatea nola betetzen dugun eta gehien bat nola despistetzen dugun jendearen gogoa. Azken finean dena konturatuko balira. Zer nolako eragina duen igoera batek beraien bizimoduan, denek beharko zuten kalera atera eta orden indarra mugimenduak oraindik askoz ere indar gehiago izango zuen. Baina herria mugitu egin da eta hor ikusi egin dira ondorioak. Nafarroan bertan ikusi egin ditugu. Bai, hori sortutako trafiko kongestioak. Bai, karo, hemen mugetako bai, karo izan da. Bai, eragina duela. Bai. Eta bueno, Frantzian gainera horrelako gauza gertatzen dira askotan lehen ere
beltza bat izutelaik hor zeinon, eta movida fuertek izaten dire tarteka, hor bertze ohitura dituzte eta bertze kultura politikoare badute, eta horrelako irain batzuen aurrean, bueno, pues mugitu egiten dira. Gero, metodoak hor daude ikusteko, baina dena den, importanteena dena da, herriak nolabait edo herriaren parte bate behintzat, horren aurrean, bueno, pues, altxatu egiten da, eta bertzagoz batzuk eskatzen ditu. Bai, eta hor ikusten da beti herriak baduela ahalmen edo gaitasuna, ez? Bai, zalantzari gabe. Gehien bat, praktika hori daukatenek. Estatu Espainiarrean horrelako praktikarik igual ez dugu, baina, bueno, ja ikesten dugun pixkete gure barridiak egiten dutenetik. Ba, gauza asko azkenengo 15 egun hauetan ere, Bai, martxa handia badabil eta, bueno, pues, hemendik aintzinet ere ikusiko dugu. Hauteskundeak hurbiltzen ari dire, ez dakigu 5 izango ditugun golpean, 3, 4, 2, atzo UPNek ere intzuen bere konbentzioa edo hemen Nafarroan, eta, bueno, pues, badirudia bazterrak mugitzen ari direla, eta, bueno, pensatzen dut hemendik 15 egunen burukore bertza gauz izango ditugula. Segurazki. Ba, eskerrik asko Patxi gaur ere etortzeagatik eta jarraituko dugu. Mil esker zuei, eta, bueno, nahi duzen arte. Gero arte. Aio.